entzuten. Egin esan kotxe hartzen hon, digoten zena, ondina maoz militu baina. Aurrekontuen puntu zemagarrena, azkena? Ala ez? Hirugarrena. Aurrekontuna Hirugarrena, Luis. Orduan bidin eta rapetazte. Ia despistetan zera. Onartu, da listo? Hori da? Historia. Todos. Janet. Eta hogazu. Listo. Hombre, atzeratu ginke, baina... Zeuke esan, Luis? Bueno, Luis, bizirik zan, ezta? Ez que zeitzu ikusten. Bueno, ekin gotza bordune asierre ez datorriko ez da konektatuko? Ez dut uste. Bale, ordunekin ingotzago Bale? Iretxe, bata falta ditutik? Ez dozuz ikusten ala dana. Ez que lehen korretesan garbine, Ez aldrebez, leire zeitzu ikusten hortik. Idatzek ikusten zeitzu handik. Iratzek ikusten zaitzu handik. Hango makamarako. Handik. Hori da. Bale. Bueno, ekingo txagolgune bilirei eta lehenengo puntua aurreko batzarreko akta onartzea. Horrik edo? Onartuta? Bale. Onartuta. 2025ko urteko kreditu aldaketa. Beste bi kreditu aldaketa dagoz, kasu honetan ez dire, ikusitxe, remanentea zelan itxien duen azkenekoan, ez da kreditu sarrera bat, remanentetik eta hartzen dena, kreditu inkorporazio batzuk dira, hau da, diru laguntza batzuk jaso dugu zelako batetik, eta, hogeita batgarrena da, hondakin kudeaketarako diru laguntza aurrekoan sartu gendun, baina partida batzuetan aldaketak egon dire, digitalizazioarako, labilkusana, komunikazioarako eta aldaketatxo batzuk, eta gero amiantoaren errolda, horre dagozan zera batzuk, gero auditoritza energetikoak egiteko beste diru laguntza bat jaso dugu, eta gero euskera barruan bebai, gauza partida batzuetatik bestetara, transferentzia batzuk, ekintza batzuen gaskot eta kubritzeko. Hori hogeita batgarrena, eta hogeita bigarrena, etxegarriko bizikleta biderako bi espropiazio mota egiten dire, bai? Bata da, behin betiko espropiazio eta besta behin-behineko edo okupazion temporal esaten dena. Espropiazio bakoitzerako kostua partida diferentetan eta sartu behar dire berez, eta goretik horren sartu zituen. Baina, orain, antzak diputazioetik eta kudeatu dozku espropiazioiek eta esan dozkue dana partida baten sartzeko. Ez egiteko diferentzietan espropiazio bat beste geurik bestabela diferentzia. Ordu nindago egoretik, partida aldetik kendu eta bestera pasau da kreditu transferentzia. Bi kreditu aldaketa honek ez dire onartzekoak, haitzen emotekoak direz eta listo. Zalantzarik edo daukizuen partida edo aldaketa honen inguruan? Ez, ingen dut bat, listo. Antolaketan komentau ziren, baina. 2026ko udal aurrekontuen hasierako onarpena. Jaso dozue, gaur konturetu gara akatz txiki bat eukida bera, ordu beste aldaketa txikitxoren bat egongo da, baina, ez duzuen egirreko kultura eragile
baten diru laguntza sartu barik egon da, nahiz diru laguntza ondo eskatute eta diru laguntzen estelean jasota egondan faltaiakon eta orduan sartu da hori, bale? Orduan hori jagoretik igual bihar bialduko zure hori zuzenduta. Nik apur bat laguntzeko eta modu ulergarriago baten, urtero egiten dodan moduen Excel, PowerPoint txobat preparau dut, apur bat aurtengo aurrekontuen inguruan, bale? Hau aurreko urtetan da komentatu dugun moduen, aurrekontuak osatzeko, irizpide orokorrak dira batetik elkarrekin ere egitako aurrekontuak direla, hau da, aurrekontu honetan batzorde parte hartzailetan, hezkuntza foro, edo berdintasunetik sortu den titua mugimendutik, kogusan foro ezberdinetatik, euskara batzordetik, batzorde ezberdinetatik, auzo batzarretatik, hau da, foro ezberdinetatik, kirol batzorde eta barretik, sortzen diren ekimenak eta kontuan hartzen dira. Krisi testu inguru batean jarraitzen dugu, akaso ez da krisi ekonomiko ikaragarria, baina gabiltza krisi egoera batean, eta krisi energetiko, eta bestelako krisi horretan, eta horrei erantzun behar dutzegu. Gero agintaldi plangintza bati erantzuten dutze, oda plangintza bat daukagu da urterako, eta horren baitan funtzionatzen dugu, horre hori da ipar horratzen, ekintza planetan jasoten duguna urterik urte, beti lehentasuna, berdintasuna helburu, eta gero, igez hasi ginen, ekintza planean, garapen jasangarriarako helburua kontuan izan da. Aurten beste helburu bat jarri dutzagu gure buruari, goretik ere ahalegina egingo dauela esan duzku, eta da aurrekontuak eurek lerrokatzea garapen jasangarriarako helburuekin. Eta orduan, ia posible dan, aurrekontua horra bolkatzea, Excel, aplikatibo Excel moduko bat da, esan aldozkuna, garapen jasangarriarako helburu bakoitzak ze pisu daukan aurrekontuetan. Orduan hori da, aurtengo gure helburua. Iaz izan zen, ekintzak apur bat lerrokatu helburuekin, hori bai egiten dugu ja berez, baina hurrengo izango da hori numeroetara edo pisuetara aurrekontuan ekartzea. Aurtengo 2026ko aurrekontua izango da, 7.457.677,28 eurokoa, 2025ko aurrekontua, baino 9,2 altuagoa. Altuagoa izango da, batetik gero ikusiko dugu, bai udalkuntzatik eta 2025ko aurre likidazioa ere positiboa izan dalako, beraz hor ere ingreso batzuk eukiko doguz, zergetan be, rekargo batzuk eta gozatxo batzuk be jarri doguz, horrekin igoko da, gure zerga bilketa, eta gero esateratako beste sarreretan be, eukiko dugu kiroldegiko sarrerak, lizitazio barriagaz be aurre ikusten dugu, guretzako izango dira. Hori gero sarreretan berba ingo dugu horren inguruen. Momentu honetan udalak sor bat dauka hartuta, aurreko agintaldian kiroldegian egin zian obrak horrei lotuta, 1.319.993,83 eurokoa. Oraindik ordaintzeko dauka udalak 1.412.526,77 euro, eta aurten amortizauko da amortizazio eta interesekin batera, 155.000, aurten ez, 26an, 26a zarinaz, 155.957,12 euro, hori daukagu zorra. Aurrekontu oreka, aurrekontuen egonkortasun araudia aplikatu behar da, horrek esan nahi dau, diru sarrerak eta gastuak bardin dute egon behar direla, orduan, kalkulatzen dire sarrerak, eta horren arabera, hori da daukagun aurrekontua, hau da daukagun gastu muga. Gero, gastu muga 2,2koa eta sor publikoko 160.000ko helburu, hori da Bizkaiko Foru Aldundiak azaroaren 13an emogan araudia. Printzipioz hasierako proposamen honek, arau guztiak ondo betetzen da, ez daukagu izango gonkortasun, ez arriskurik, ez. Diru sarrerei dagokienez, esan duten moduan, udalkuntzatik etorriko jaku 4.000.058.758 euro, iaz baino ia 107 gehiago, orduan hori barri hona da, horrek esan nahi dago
errekaudazio ondo jundala, bai, Martina Xemini dagokionez, eta gero aurre likidazioa, ia esatu baterako negatiboan urten jakunen, aurten positiboan urteten jako, hau da, hau ez da erabat ziurra, hau da aurre likidazio bat, baina 2025ko likidazioa egiten denean, printzipioz, dirua bueltan etorriko jaku, obra hobengo dugu, bai, diputazioetik. Orduan, bi horre gehituta, atara matematika, horren dana ja jasoko dugu foru aldunditik. Foru gasonetik. Gero, ordenantza fiskaletan, zergaitik altzau direbe diru sarrerak, zergaita tasen igoera orokorra, 2 aplikatuko dugulako, zaborten zein kasuan 24, hau ja urriko plenoan onartu gendu sanak dire, gero, badibiz, ibian, obari ez gain, daño ordainak ere jarri dutzaguz, etxe bizitza utzei, eta horrek be, igoko dago apur bate sarrera zentzu horretan, eta gero, kiroldiko lizitazio barren, diru sarrerak udalarentzako dira, horrek handitu egiten dago, bai? Diru sarrera. Bueno, gastuak. Gastuak badakizu kapituloka antolatzen dirala, udaletan, bai? Eta, bueno, esan gotzu, kapitulo gitxo gora bera, eta egin gotzu, aurreko urteetan, konparatiba apur bat. Pertsonal gastua, 2.046.572,80 euro izango dira, iazkoaren oso antzera, bada espada ere kalkulatu da uste egon leiken igoera bat, bai? Balizko igoera bat, ondino ez dakigune, baina ja kalkulatuta txertatu dabe bai, eta hoxe, iazkotik diferentzia hori da, bajatu da, igez igoera handiago zalako, eta aurten igoera txikiago bat kalkulatu delako, baina oso datu antzekoa. Azkenean egonkortzen doa plantilla be bai, eta orduan badakigu urterik urte, pertsonal gastuetan zer edukiko dugu. Gastu arrunta, 2. kapituloan, 4. kapituloan eta 6. kapituloak dira benetan udaletik egiten dugu ekintzak eta egiten diren gastuak kapitulo horretan berdez markatutakoetan dagoz, bale? Orduan horrek gero azalduko datez eta besteak lehenago. 3. kapituloan finantza gastuak, honek izango litzakez zorraren interesak, 50.000 euro inguru edo ustotzartuta daukala horretu, 50.000 euro inguruko interesa kalkulatzen da, hau ez da zehatza, hau interesen gora beren arabera, proiektu globala 0. Kapital transfer, iaz esatertarako eskainun hemen ez erripini eta hau azaldu nahi. 7. kapitulo honetan sartu den kopuru hori, berez inbertzio bat da, baina ez dauen udalak egingo, baizik eta landagarapenetik eskualde mailan egingo den inbertzio bat da. Hau da, landagarapeneko nekazal guztiapena edo aztegia alegition egingo dana, eskualde mailakoa eta Lehergai Fundazioarako ere proiektu traktorea izango dana. Udalak ordainduko ze landagarapenari eta gero landagarapenak egingo dago inbertsioa, bale? Berez, datorren urteari begira, inbertsioa da 25.000 euro eta pikukoa, bale? Orduan, baina goretik lehenengo inbertsioa hemen kapital transferentzian sartu dago eta besteak 2. kapituluan sartu bere izten dago, mantenua da, edo inbertsioa da, eta baina aurten proiektu honi emongoiako zenbatekoa Martina Xemengo udaletik izango da 25.500 da eso zer uste dela okerespana dolarren buruz, bai? Zati hori, horren, 25.000 euro horren zati bat, hori da, 7. kapitulan dagoen hori. Aktibo eta pasibo finantziaroak, horrek dire maileguak eta bestelako aktiboak, horren komentau dut, zer zor daukagun eta zer espero dugun mailegutik amortizatzea. Eta orduan, 2. da 4. da 6. kapituloi dagokienez, ontxe ingo dut apur bat daukaguna. Gastu arruntean, 2. kapituloan, horrek dire gastu arruntak ohiko gastuak, eta gero hemen sartzen dira bestelako proiektuak eta garatzen dugu sanak ez direnak inbertzioak. Ez direnak inbertzioak, zelan esplegoko guretzako badira inbertzioak, hein handi batean, inbertitzen duzuzalako beste, aktibo batzuetan, ez dira materialak, baina kasua herrian inbertitzen dira, edo herrigintzan eta baina ez dira obrak eta olakoak. Orduan, hemen esate baterako hartuko litzateke artxibo historikoaren zabalkunderako eta hor plangintza bat daukaguna, hor partida berezi bat sortu da horretarako, orain arte ez dut partida berezirik eta hor
horrek egingo diren lanak, kiroldegiko lizitazio sistema berria be amesartuko litzateke, obra ezberdinak ontxe martzan deko usan Next Generationeko Europako funtzekin egiten gabizen obretarako aholkularitza enpresak eta holako kontuak, bale? Hemen igoera bat ikusten da, ezta? Igezti konparatuta 19,8. Hemen kontuan eduki behar dugu, igez, kiroldegiko lizitazioa edo kiroldegiko gastuetarako bakarrik aurreikusi zala 6 hilabeterako, gero jarri gendun beste 6 hilabeterako. Orduan, diferentzia hori hortik dator, bai? Kiroldegikoa igezko hasierako aurrekontuan ezalako oso-osorik aurreikusi. Orduan, gastu arruntean ibiliko gara, iazkoan antzera, bai? Kontuan eukita hori, ezkerdula hori zertu, baina ez da lagun aparteko aldaketarik. Laugarren kapituloan, transferentzia arruntak, hau esek dira beste entitate batzuekin eta beste entitate batzuei ordaintza dutzuzenak. Hemen sartuko litzake, musika eskola, Berritxuko udalari ordaintzen dutzu, gurek kudeatzen dabe musika eskola gure ordainduta. Kultura eta kirola elkarte emoten jaki izan diru laguntza guztisek, ezakitzen bateko totala Marili eukiko dabe. Sartuko litzateke bai, mankomunidadeari ordaintzen jakosan gastuak, mankomunidadeko gastuak bai dira gizarte zerbitzuetako kudeaketa osoa, gehi hondakinen bilketa eta tratamenduko zerbitzu guztia, sartzen dire kapitulo honetan. Hemen igora bat egon da, badano dakigunez, lizitazio barria beba dator, neurri berriak sartu dira, kirol eta kultura elkartei emongo jakien diru laguntzak izango dira, 304.873,31,11. Bai, laugarren kapituletan sartuko litzatekez, eta kasu honetan igoera gehien bat izango da hondakin bilketatik etorriko jakun igoera horrek eraginda. Kalkulu bat, estimazio bat eginda, momentuz estimazio bat eginda, eta uste dugu estimazio horrekin ondo ibiliko garela, kontrastatuta daukagu mankomunidadeagaz, eta, gero sorpresarik ez etorteko, urtean zehar, agartzeko nahiago izan dugu, estimazio horrekin jokatu, eta partida hori ja kubriduta itxi, prinsipioz, bai? Horrenik ekarezo zen, baina, bai? Eta, gero, orduan inbertzioetarako egia da, apur bat hankamuztsuago geratu gara, hasiera batean, bai? Baina egia da, eskuartean daukagozan obra handiak edo asmoa eta hitzartuta degauzan obra handiak momentu honetan urte amaieran oraindik ez dugu zenbateko zehatzik. Esate baterako, Zabala plaza. Zabala plaza igez egin zen parte hartze prozesua irizpideak adostu ziren, une honetan arkitekto bat dago auzokideek kontratatuta proiektua diseinatzen, eta orduan proiektua berak emongo dozku zenbatekoa, hau da, udalari zenbateko oketainako. Nor badakizue, plazaren tela asfaltikatik gora, plazaren goiko partea udalari tokauko jakola horren kostua asumitzea, eta bestea bizilagunak. Orduan, proiektu arte ez dakigu zenbat ipini behar dugu. Orduan, alperriko esan, oin ezer estimatzea ez dakigulako zenbatzen. Eta hori bai daukagu ja, auzokideekin, ordu horretara llego ginen eta egingo dugu. Asmoa obra horregaz edo zelan be, oraindik ez daukagu erantzuna, baina obra auzokideekin be adostu denun egitea igual udazkenean hasi, bai? Udazkenean hasi, orduan 2027 bitxartien, eta, hortxe gabiz aztertzen, aukera ondaitan plurianual edo ez dakitolako konsignazio plurianual bat egitea, hau da, konsignatu behar izan bari, kosto osoa urte bateko aurrekontuan kontra, obra horrek utilegen kostoa bi aurrekontuetan banatzea. Eta, aukera hori hemen inoz ez da gauzatu, orduan ez dakit gozo ondo zelan egin, baina emoten da benez, egin ahal izango dugu. Orduan, datorrenean egingo dugu, bale? Orduan, apur bat momentu honetan, gordeta dagozan partidak inbertzioetan, edo premia daukelako, edo urgentzia daukelakoetan, dire. Informatika baliabideak, danetarikoak, dira, bai ekipamenduak, berriztekoak, baina baita kasu honetan aurten bereziki badeko guz aplikatibo, eta
aplikatibo berezi batzu, bai artxiborako behar den aplikazio berezi bat, eta gero udal mailan be bai, langileek eskatu den beste aplikatibo berezi bat, horrek koste sozialik eta koste nedoki, eta horrek sartuko dira, digitalizazio prozesuaren inbertsioa. Gero, kiroldegiko materiala. Kiroldegiko materiala, hemen eduki dugu, ez dakit, kudeaketa, 10 urtean, kudeaketa, olako bat, ez da? Ze pasau da, material batzu, udalak ordaindu izen dauz, kiroldegian, eta beraz udalarenak direz, baina beste material batzu, enpresak ordaindu izen dauz, edo enpresak erosi eta bertaratu dauz. Ze pasetan jako, lizitazioa ateratzen orduan, imaginatu, gaur egun dauen enpresak ez da bela ateratzen. Materiala hartu eta eroan ninguen leuke. Orduan, zuzenena iruditzen jako, material hori eskuratu, geuk erosi eta geurea izetie. Eta orduan, lizitazioak beti 5 urtean behin, eta ja, normalidadean, aurreko izan zen 10 urtekoa, inbertsio batzuek lotuta gonzalako, baina gero, lizitazioak izan duten direla, 5 urtean behin, ezin gara, materialak hartuta, udalak ukitzi, beran material propioa, eta hori izango da, gero barristek joango dana, urtero jarri beharko dire partidak barristeko, baina, bueno, udalana izen da materiala, eta eraikina, eta ja, zerbitzu kontrato bidez ez litzeko. Horre dira, 58.000 euro. Erdotza lauko garajen gaineko patioan hobekuntzak. Honek ere, hango auzokideekin adostuta, hau Zabala plazako egoera antzeko bat da, hor garajeak dago, ez dakit hor Iturraldeko aurrean dagoen, ez dakit horren, Bizkaiko Foru Aldundiko bulegoa badauka, eta han dago lako patio zistrintzu bat, hor filtrazioak eta eukidabez, bizilaunek eurekin dabez euren obrak, baina udalariak urrak kanpotik beste hobekuntza batzuk egiteatoketan jako. Gure asmoa izan zen igez egitea, baina dirue geuki dugu zeuki dugu zan moduan, eta orduan konpromiso hartu dugu hasieratik ipinteko eta jagutarrilean horrek biherrok esleitu alizetie. 21.096,52 euro. Gero eskatza espazioko berokuntza sistema, hori da sormen gela, leheno sormena deitzen jagoen, arte eskola, gaur egun ja, dabizen artistak eta bestelakoak egin dabe eskatza espazioa sortu, elkarte moduan sortu dabe, eta erabilera handien gotin jagoen espazio bat da, kasu batzuetan mugimenduzkoak, tela akrobatikoak eta horrek txarrenien mugimenduan dagoz, baina bestik hotza pasetan eben eta berokuntza sistema bat behar beharrezkoa ikusten zen, da 8.000 euro inguruko berokuntza. Konskiente gara eraikina pera eskasa dela, berokuntza sistema hori efizientzia ez daula beteko eta hori, baina esperantza daukagu bai, esperantza ia behingoz askatzen dugun eta hor zer pasatzen den, eta gure ganatzen dugun, eta ja beste proiektzio batekin behitzotzen espazio horrekin. Gero, herri-kiroletarako materiala, igesgarri gendun behar, baina ezkenan ez gendun dauzatu, hau eskola kirolerako erabilgarri egongo dan material bat da, 3.000 edo, asmau dut? Ez hori musika, bai, ez gehitu dut, 2.000 eta piku herri-kiroletako hori, eta gero musika eskolako instrumento batzuk eta guztire 3.000, hori da. Gero, Zaborrontzietarako zerraia, aurten normalean olako gastuak egin komunitatetik egin izen direla, baina aurten diru laguntza lerro batzuetara erabaki dugu modu individualean, komunitatea beraldetik eta gero udalek ere gure eskaerak egitea, eta ondo funtzionatu duzku, diru laguntza handia lortu dugu. Ez dut esan uneko una, baina uneko 90 pikutik gora, diru asko lortu egiten dugu horrela bateratua, eta orduan zerraiak erosteko jaso dugu diru handi bat, eta hauxe izango litzateke diferentzia udalak bere kabuz ipini behar da bena, sistema barrian sartzeko, badakizue, kontenedore grisek epiko dela zerraia berezioa, eta horretxetako da. Eta gero mugikortasun planako lehenengo neurriak aplikatzeko, hau da trafikoa eta mugikortasunerako egiten den partida,
Baina, bueno, kasu honetan, mugikortasun diagnostikoa aurkeztu zen joan dan egunean, galdez egon zen bertan, hor ja, bueno, ahulgune batzuk eta puntu batzuk ja azaldu ziren, eta datorren urtean mugikortasun plana egin, eta, bueno, neurri batzuk hartuko dire, trafikoaren erregulazioan, eta hor 6.000 bat euro aurreikusten dira. Guztira, hasierako inbertsio honek izango dire 114.683,67 euro guztira, bai? Baina lehen esan duten moduan, aurrera begira, eskuartean dekoz beste hainbat proiektu. Eta nik uste dut honetan ipini behar dugu. Proiektu honek, gure txostenan jaso gendu zen bebai, eta batzuk bai dagoz ja hitzartuta eta egin beharko dugu bai ala bai, eta beste batzuk lehentasunezkoak dira eta finantzazioaren arabera. Batetik hau Zabala plazaren eraberritzea. Horrek, diru bat jango dozku soberakinetik. Igerilekuaren berrikuntza. Printzipioz ez dugu aurre ikusten 2026an egitea. Honen zain gagoz, ez dugu ikusten hau 2026an, zain gagoz diru laguntza bat eskatu da, basoa bera, igerilekuaren basoa oso sarkitute dago. Eta derrigorra behar da barrikuntza bat. Barrikuntza horren kostua da, ia 600.000 eurokoa. Kosten da asko, 600.000 euro ingurukoa. Oso kostu handia. Diru laguntza lerro berezi bat, atara dago aurten, Bizkaiko Foru Aldundiak hori egiteko. Bai, kirol instalazio handia futbol zelaiak eta barrizteko, eta igerilekoak barrizteko. Konstiente direlako, igerilekuak Bizkaian zehar, sartzen doa zela eta barrikuntza behar dabela eta kostu handiko estrukturak direla. Orduan, hau printzipioz, 2027 arte, hau da, diru laguntza emongo dauzkoen 2026-2027an egiteko aukera dago da 2027ko udan. Baina ikusiko dugu, hemen sartzen dut, hor pendiente dugu eta lehentasuneko kontu bat da. Arraindegiko lokala egokitzen. Bueno, ez da izango diru asko, lokala sarratute eduki dugu azkenengo 2 urtetan, eta horrek suposatzen da, barriro martxan jarri nahiko bagendu, jarduera bat bertan martxan jarri nahiko bagendu, bertan lokala egokituz behar da. Ja gaur egungo lege dira. Orduan behar da, oka bat, instalazio elektrikoa barriztu, ez dakigu beste baldintzari jarrikuskun lege aldetik irisgarritasun eta bestelako kontuak. Orduan, asmoa da arraindegia barriro martxan jartzea, ez dakigu arraindegi moduan, ez dakigu horreri ere bare bat buelta eman behar dutzauz, baina bai lokal horreri erabilera ematean. Udaltzaingoaren ekipazioa, udaltzaingoak behar dauz ekipazio bereziak, orain agente berrizek eta datozenean ikusi beharko dugu ekipazio potente eta garestiak, hor berzinoak egin beharko dugu. Bizikleta zirkuito naturala, badakitzuek pantrakarena proposatu duzuela, Mikel Dardoia legislatura hasieratik, hasieran pantrakari buelta batzuk eta emoten, pantrak batek dauka 90.000 euroko kosto bat, orduan ikusten duen neko kosto handiko proiektua zala, espazioa ere kokatu ezinik bebai, eta gero beste hausnarketa batzuk etorten jakusan. Edo zelan be, Mikel Txirrindulari elkarteagaz egon da harremanetan, eta espazio bat topatu dabe, eta espazio horretan proposamena da bizikleta zirkuito natural bat egitea. Hau da, pantraka barik, hoxe. Barroetako hortuen goiko partian, bat hartuko gine zen bebai horretik komentatu dakau bertako erabiltzaileeri, eta era naturalian, eta ikusten zen bebai pantrakak dana zementozko egitura bat izan urtetikan, era naturalian eta lurreko pista bat bihurtzeko eta inpaktu gitxi bat moteko inguruari. Orduan hori, lantzen ibili da ja aurreko urte osoa Mikel, eta presupuesto bat badaukagu, 15.500 euro ingurukoa, bezbarne, eta hori egingarri izan da aurtengo aurrekontuetan. Kalistenia ere hor pendiente daukagu, Fastidia usan kalistenia gunea kiroldegi ondokoa, eta kalistenia gune barik daukagu herria, interesgarri ikusten da, baina, hortxe daukagu pendiente, barriztea, ikusiko gu, dirua daukagun, ez daukagun, eta ze aukera daukagun.
Ludoteka eta liburtegi espazio barriak, hori ez dut uste metodotazia nolako erantzun bat okauko dugun arazoneri, baina bai lehentasunezko kontuak edo proiektuak ikusten dugu, eta horren inguruan 2026an lanean egotea, eta kaso, inkluso gasturen bat egitea horren inguruan, izan daiteke horren proiektu edo zozertxo. Eguneko zentroa, Markinak Xemengo udalak momentu honetan, edo udalerrian ez dago eguneko zentrorik. Eta eguneko arreta zerbitzua, mankomunitatetik kudeatzen duguna, baina udalaren eskumenekoa dana eta udalak emon beharreko zerbitzu bat dana, momentu honetan ez gabiz emoten. GSR-ek, Salroke kudeatzen da bena, defizitarioa dela iristen dute, zerbitzu horregi, eta pentsatzen dugu udaletik eta mankomunitatea gazbe egin dugu eskari bat bilera, eguneko arreta zerbitzu hori zelan edo alan bermatu behar dugula, baina legeak agintzen duzulako eta premiazko zerbitzu bat dalako eta zaintza zerbitzu hori eduki behar dugulako, bai ala bai. Orduan horrek, ez dakigu zer ekarri aldozkun, baina hori be etorri daike. Eza inbertsioak, akaso hau ez litzateke inbertsio moduan ulertuko, aurrekontuen hiztegi edo lexikoari begiratuta, baina bada, hortxe daukaguna. Kiroldegiko energia sistemen optimizazioa. Energia sistema termiko fotovoltaikoak eta jarri zen kiroldegian, inbertsio handiak egin ziren, baina gaur, egun, sistema horrek ez dute funtzionatzen. Ez dago behar dituzte beste baliabide batzuk, eta sistema horiek ondo eta optimizatzeko eta atara jakien ahalik eta etekin handiena ataratzeko beste inbertsio batzuk egitea eskatzen dabe. Inbertsioa honek dire hiru inbertsioak, automatizazio sistema bat, ez dakit hiru kontu handi. Egia da, guri aholkularitza energetikoa moten dozkun enpresak, aholkatu izen dozkule diru laguntzetara aurkezteko. Hau da, diru laguntzen zain egoteko. Ez alperrik ez egiteko inbertsio hau topau behinke finantzazio modu bat. Igez aurkeztu dut da ez dozkuen emon, baina zuzendu dugu apur bat zergaitik ez dozkuen emon eta zuzenduko dugu hori eta pentsatzen dugu aurten beste modu batean aurkeztuko dugu diru laguntzetara eta ia emoten dozkuena, igual konsignatu behinke udalari toketan jakon zatia. Eta urregangarria auzoetara. Hau ere pendiente daukagu. Aurten eskatu egin dugu, igeztik, aurreko urtetik, erein laguntzetan, eurika landa eremuen garapenerako diru laguntza lerro importante bat, Eusko Jaurlaritzatik eta etorten jakuna, eta hasi lerro berezi bat sortu ben urregangarrien zerarako, sistemarako, edo, azpiegiturerako, landa eremutara eramateko. Hori baliatu gendun eta gaur egun amaitzen dabiz obra Igos eta Larruzera urregangarri heltzen ari da, eta eskuartean bagenunkezan proiektuen artean plazakolara urregangarria eramatea nahiko erreza dirutan ezain garezki eta gainera zerbitzu emoten jakon 8 baserri edo etxe bizitzei pentsau gendun hauxe aurkeztea. Ereinen pasetan dana da, proiektu asko aurkezten diela, baina puntuazio sisteman ez lehituta edo konsignatuta badaukazu dirua, hau da, dirua iragordeta badaukazu puntuazio gehiago emototzu. Perdón, aukera gehiago daukazuz diru laguntza lortzeko. Hau, aurkeztunken konsignatuta, dira buruz nabil 200.000 euro inguru, uste dodala. Hau, azkendulako nahi, gorde 200.000 euro, eta gero esposkoen emoten dirue, horre 200.000 hor geldik euki. Baina, hau ere, pentsatu beharko dugu, momentu batean, segur erremanetekin gabiltzan eta konsignatzea diru laguntzetara aurkeztu ahal izateko, beste alperriko izeko da. Ez dugu inoz, lortuko finantzaziorik proiektu honek gauzatzeko. Urregangarri auzoetara, bai ikusten dugu, guk behintzet EH Bildutik eta ni azkenengo 2 urte darrietamen eta ikusten dut gero eta larriagoa den arazo bat, ur hartuneak eta baserriek daukiesan eureka kaptazioiek eta euren depositxoak ziketzen ari dire. Kasu askotan, baserrietan ari dire arazoak eukiten eta
oso gatza izango da makina semengo baserriranetara ur erakarria eramatea. Oso gatza, inbertsio handi eskatzen dabelako. Baina aldan neurrian, bai ikusten dugu interesgarri aldogun neurrian, inbertsio horiek eitzen joan eta ur edangarria aldan neurrian edo eskuragarri edo errezak izan daitezen tramoetan edo zonetan joan hori apurka garatzen. Eta, esan da, urteko plana osatzen da, bai aurrekontuan jasotzen dugu zan gastuak, baina baita beste gauza asko be bai. Orduan, markina semein denuna, ez da, lelo horren azpian, aurrekontu honen barruan egingo dugu herri harrera protokoloa, Zabala plaza, Urornikurarena, Arraindik izarraren merkataritza erabilera sustatu, 2. berdintasun plana, Umen eta Gaztetxoen Kontseiluarekin jarraitu, zaurgarritasun egoerei laguntzak, emon bai diru laguntzak, edo bai badaukagu kalean bizi direnentzako protokolo bat eta prozedura bat adostuta igestik eta ondo funtzionatu da bera, eta hor diru bat bideratzen dugu kalean bizi direnei, Gero udala auzoetara hurbildu eta auzoak pizteko beti partidak eta ekimenak auzoetara eraman. Markina semein zaintzailea lelo horren azpian daukagu hondakinen kudeaketa ekarriko duzkun barritasun asko, 2026an. Kiroldegiko energia berriztagarrien funtzionamendua zuzendu, izango da helburuetako bat. Ludotekarako espazio berria, nik uste dut eduki geinkela, badaukagu buruan espazio bat eta guraso elkartearekin batera jarri ahalko gara akaso horren inguruan lanketa bat egiten, ez da seguruenik egingo 2026an, akaso bai, ez dakigu, igual zen bat diru eta dagoen, baina hasi geinke horretan lanean. Igerilekuko basu berria, Markina Zitzailearen ekimenak sendotu, hezkuntza forotik datozen ekimen batzuk, altzaburu, horrek dire barritasunak, mugikortasun plana egin, diagnostikoa egin dugu eta hain plana egin datoketan jako, kiroldegiko lizitazio berria martxan jarri, bizikleta zirkuitoa, kalistenia eta mendibideak, kirola arloan, Markina semein lagunkoia talde motorra oso ondo funtzionatzen duena, eurek eukiko da konsignazio, diru konsignazio bat, IGSB apurtxu bat, eta aurten beste apurtxu bat igoiaki, hainbat ekimen ideia eta garatzen aldi direlako, eta fenomeno da biz, zorionak. Eguneko arreta zentro eta jubilatuen espazioiei apurra dinamizazio bat emateko hor pare bat buelta egon beharko duguz. Zaintzailearekin, zaintzailea guk ulertzen dugu pertsonen zaintza eta inguruaren zaintza. Ingurumen babeserako neurriak itsasoa hemen hasten da arketetan plakatxo batzuk ipini nahi ditugu jende apur bat kontzientzatzeko, zaborraz eta erreka inguruak, zubiak eta babesteko behiko dira neurri batzuk. Zuaitzen inguruko hausnarketa eta lanketa, herrian bada taldetxo bat, hasita dago lanean, herrian daukagun zuaitz eta zuaitzen inguruan, lanketa, hausnarketa eta lantzen ari dana, ez da? Herri basoen erosketarako, merkataritza sustatzeko ekimenak, asmoa da aurten heldu jaku Eusko Jaurlaritzatik eta ez da bela martxan jarriko, ez da bezala martxan jarriko urtero jartzen da esan bono, horrek erosketa bonoak, eta orduan ikusten dugu interesgarri udaletik bono horrek laguntzea, eta orduan udaletik zati bate erabiltzea erosketa bono honek ateratzeko. Oraindik definitu barik daukagunez, horregatik ez dugu sartu hasieratik, eta hau jakina hemen bebai merkatari elkarteagaz adostuta, zein epetan, da noiz eta hori dana. Interesgarri ikusten dugu bestalde batetik bebai, alde zaharrean obrak eragiten ari da merkatariei eta ostalarentzako, kasu honetan merkatarientzako apur bat hori konpentsatzeko. Energia plana kiroldegiko sistemak, lehen esan dugu, amiantoaren errolda, diru laguntza jaso dugu eta hau legeak esaten dozkun egin barren dule eta oso interesgarria da, herrian amiantoa daukien eraikinen errolda bat osatuko da, eta gero aurrera begira, ikusiko dugu zelan jokatu hor dagoen amiantoarekin.
Markesimen herrikoiaren barruan, nobedadeak, gero ohiko gastua, baina ni hemen ari naiz apurra nobedadeekin, liburutegirako espazio berri baten bila, gabiz eta horretan lanean jarraituko dugu, eskatza espaziorako berogailu sistema, artxibo historikoaren zabalkunde plana, ja amaiera fasean, espero dugu, 2020 urtea, baina seguramente 2027 ere lusatuko da, baina 2026 honetan bai bultzada handia aurkiko da bene proiektua izango da. Eta gero urte osorako kultura egitasmoa, aurten geuretik sortuaketik datozen sorkuntza, bertako sorkuntza lana, divertimentua, luraldia, Aries Mendiarrietaren urte urrena horrepiko dugu, Heriotzaren urte urrena. Eta Markesimen irekian, bizkariagaz jarraitzea, digitalizaziorako tresnak erostea eta udalaren digitalizazioan laguntzea, auzogarrirekin jarraitzea eta gero artxibo historikoaren zabalkunde plana. Zabalkunde plana bilekutan sartu dut, ze artxibo historikoaren zabalkundea baita herrikoia zentzutik, herritartasunetik eta ondaretik, baina badauka bai zabalkundetik eta irekia eta apur bat eskuragarri ukitzea, udalak daukan informazio hori herritarren eskura, horretik bi ataletan sartu dut. Eta hauxe da apur bat geure aurrekontuaren proposamena edo aurkezpena. Ez dakit, zeu badaukazu proposamenen bat, ez da, Luis? Edo kartenen bat? Osa da, beriztu oso eta baina batez be zure itzaldi zen bat apur bat, ze asko egitazko dago esan bai. Eta, onartza hori izena berez da aurrekontuak, eta aurrekontuen partida da, zuk esan dozun hasieran 7.997.000, 6.997,8 eta sortzi, baina onartzea edo diruten dena da hori. Gero, betiko modun, gerakin jokitzen dugu, zorionez, eta hortik zerrengo da, lanketa bat usteot indiala, hor bai, proposamen batzuk zuen ekintza plana jasota gero egingo zena, bata aipatu duzu moduen da, backtracka, guk erutenimentuna hasieratik erutaguna eta aurreko legealdetik aurrekontua zuk esan duzu mon, 90.000 euroko hori hor dagoena, ikusten getulako lurroietan eta zadain, horren etxik da, proposamena. Sortu duguna, bero ikusten dugu terpe bat, terpe bat lanontzako, bakarrik ungientzako eta gurasoentzako, ezik eta pertsona nagusientzako, eta gaur Zabala plaza helburuan ibili zerrezeik bai, hausnarketa lurralde batzordean mota genuen esan apur bat espazio bat konpartitzeko eta badeko horako bizikleta batzuk, eta aire libreen eta egiteko eta hori dara, baina bateratu egite guzti hori, eta proposatzen dugu horre partidatxo horre jarraitzen dut zerbait Zerribaren lehenditzen da partidatxo bat guztiot erabiltzeko eta izan alegin bat horreko legean izen estazio bat ikintzeko, beste bateri eskatu jako, baina legean bukatu zen, eta esto. Proposamen horrek hausnartzeko anexio izen zer egin eta zer ez, baina gure proposamena hor estazio bat egitea, eta gero, elbizte dagoenien batez behin plazabarrik aguten da, plazabarrikien danakan egotea, eskupiletako bertan da, eta ekitaldi izepe elbizte dagoenien beti duten di plazabarrik ez. Hori lotuteko lehikiago bat, dokeguna pendiente, aurreko 2008ko aurrekonturatik onartute daukagu zena eta esleitzeko daukagunan norekin hiru daukagu zez, hiru aukeratzeko prozesu parte-hartzaileaz batera eta nik beti esan dutena, prozesu parte-hartzailea ados, baina eski behar duguna da ideak maizan gain egitintzie. Horrekin lotutako leke, zer nola babestu hori, ide batzuk horreko legalizio mota gendun, kolonetatik plastiko egota goitze bera, bota, ezide batez horre ezi eitzen dau, goza eitzen dau, eta gero eskupilotako pike jau eitzen diazko, normala da, gazte asko dabiz, ne asko, gazte asko, eta ikustakuten gazen hor desente, eta postikoteko moduen, eta nola babestute eta nola eta etekin horrek irurek nola baita esateko,
ez dakit antolaketa batzordean, lurralde batzordean zan bai, komentatu oso moduen, gero zuek entzaute zaukezuen zerbait, zara, aspaldi ez daren, kanpaina bat emakin esemenien, eta ikusitze, destarrean, batzutan, nintzako oso libertigarri zera, ibiltzi horti zen, baina, batzuk igualatzera botaten di, edo ez, batzuk komentatu dabe, horien esalmentetan nigarria da, obrak egotie, suposatu da dela, sarrera gutxiago, edo rentagarrenara, adibidez, edo euren dendara, ez da bela horrek animetan, handik ibiltzeko, labankada arriskue, adin baten dauke pertsona batek, edo, ez da bela moteko ekonomio, probatu hori dana bukatu arte, eta horrek kanpainak, eta jaian ditxok apurbat, eta barrentzako hori behortik. Barri apurbatxu bat da, ekintza planaz lotute, eta nik uste jorratu dira batzorretan, aurreratu nortzuen moduen. Eta, niko gure berbat, beti gerakine, martxotik aurrera, arte ezin dugulako erabili ez da. Apurrat horren kontu hilotute, gure hausnarketa garrantzitsuena esango gaukera da, dauke gure izienreko daman, aurrekontu gaixa, egiz baino, bai? Hau da, 110.000 euro gaixa daukeguz, eta iezko inbertzioan partida, zan berren da 72.000 euro eta ortekoa da 90.000. Hau da, ez dugu mantendu ez, 110.000 euroko sarrera gaixek bitzen, iezko partida hori mantentzi ez da. Eta aurreko 2008 iezko momentun, aurrekontuei, eta baina ez dakit dunarketa garri, izadako bat, hausnarketa bat, partida guztiziekin, inbertzien partida hori moten dut ez hartza hori da, apur bat hori. Zuek junzari logiko da duen horrekotek itzen partida guztiz ere iratzen, baina ez dugu usteko partiduari. Eta, betiko duen ez, egitiek apur bat eatzen ditunak ez. Betiko karrik azterete. Antolakina da, handik aztereta, plenu darreidea torrotuen, eta goza, askotan, lehen diratozen konsekuentzixati, jarrepen bat da, eta nola ez, bai pertsinen partida, ditxera 96 bakarrik izen. Eta beste partida guztizek, aldozenak indako plan ezberdinien ondorioz, juntizenak partida horrek, ados da, nientezan aspektu guztizten ados da. Nani ustote bai, irabela, horrek kontuk edo girogoela dagoela, bat ez beha, nini eta probat, nire hona zelako egoela porrazpeneko batzartan bakarrik, baina partida hori betzet, 110.000 euro geixeago da horrek kontutan, 294 hori ez mantentzi eta 90 da bajatzea, ziren 96 ondara hiru egun, 96, alegin hori eta ez mantentze hori, ikusten dugu onartezina da, ez da. Orduen, ados da, ezin da ez etzik izan, noz zelan ez, guzti horri, baina esan kontu zeukibu duela, udaletxezetako dagoen, kontu zeukibu duela partidaz-partida ez ezartzen dan, eta gerakinetik hartuko dugu, zu komenta goztu, Zabala plazako horrekontu ez dugu, baina baren duen ezin zan sartu, ez da, 90 bakarria ezin hartzien, netako zeigarre kapitulu, bai? Orduen, gero eta egitxia, gero eta horrekontu ondizabak eta partio hori egitxia, ez? Orduen, apurtxu bat hortik, erabaki dugu, eta gainera, aurtengo horrekontu ez dizenak sartu eta sartu bizinak, edo jendein bizinak adibidez, bakigu urtero udan hartzen dizela bide hori, eta ez da zaurrekontu sartuten, jakinde, hori deko, gero hartu deke, dana, gerakinetatik hartu deke zer, bai? Baina, hori hauza ezien sartzen, ez? Orduen apurtxu bat, bai dira apur bat, igual, horrekontuetarako hasi ez gehitzen gauzak, baizik eta igual restrukturetan apurtxu bat, zeigarren kapitulu hori apur bat mantentzeko, ez? Orduen, gure bosketa da abstentzin horien, eta adozeago da, bai bertzenoko partida, bai beste ataletan daudezen partidei buruz, bai? Eta ekimen zaplana hori bai hasieratik konpartitu zen duen, eta proposatu dugu zena, badukegu azkize usteot
haustasun bat erabiltzeko, badaukagu eskizia horretaz hitz egiteko, eta espero dugu leizerke, bai? Vale, Luis, ondo. Nire aldetik zer zangotzut, Zabala plazako datu eukin izan behar gendu, ja proiektu amaitute dauelako, eta Zabala plazako obra amaitzeko edo jazteko eukiko bagendun, jarriko gendun, eta beste partidetatik eskendune jarriko eta beldikinetik atarako gendun. Egin duguna da, jakin, urte osorako zer dekogun, eta zer agendun sartu, orain hasieratik, zer egon prisa, eta zer jakin barik kopurua, basegan merezi sartzie. Eta nahiago da, orduan, geldikinetik hartzekoak geratzen eguz horrek hartu handian. Eta beste txiki guztia, gerora askotan geldikinetik hartzen duguna, basartu dugu zoin. Duguna da, hori, kambio de kromos hori, baina geldikina geratzen dugu oso hori inbertzioetarako. Ni batetik, azerretik ja, ez dugula sasoiz, nik txosten hau, zaken doiz bihaldune bat. Azken antolaketetara etorri zarien, txostenak irakurri gabe. Orduan, nik eskertuko neuke, ze nik hau nire eskuz idatzi dut. 20 aberaldeko txosten bat, neuk idatzita. Neuk eginda, honek ez ditez, ia batek egiten, ez langile badokat hau egiten. Orduan, zuei hau emateko urte osoko plangintza bat, sorpresari, ze horreko agintaldian mogola funtzionatzen zen duen, ez da, bai, hasierako aurrekontua egiten zen, eta gero martxoan, toma, milioi eta ez dakizen bateko kreditu aldaketa bat. Hori ez adin gertatu eta informazioa hasieratik eta gardentasunez eta elkarlan baterako hau aurkeztu genuen. Baina ni uztaileko antolaketan, uztailekoan, eta kaiet dago bertan, uztailekoan ni EAJ-ko ordezkariak izan inotzen. Ni abuztuan aurrekontua prestatzen hasiko naz. Ni abuztuan ordenantza fiskala prestatzen hasiko naz. Mesedez, EAJ-tik, ekarpenik, zozer badokazue, esan eta jungo gara lantzen. Ez dugu ekarpen bakar bat ere jaso. Gure helburua zan batzordea gune parte-hartzaileak izatea, eztabaidarako, ekarpenetarako. Eta zuen batzordetara etortzen zarete entzutera, eta horrela esatu zuen, gu entzutera. Eta batzorde horretan, EAJ-ko ordezkariak esaten. Bueno ez, zuek egin proposamena eta zuk ere, zure hitzetan hori inoz esan duzu. Zuek egin zuen proposamena eta gero guk horren gainean. Bueno, hori ez da guk nahi duguna. Guk nahi duguna da EAJ-rekin lanketa bat. EAJ-rekin landu elkarrekin. EAJ etorte eta gure izatea, zergaitik ez dugu hau egiten. Eta egin elkarrekin. Eta hori da guk nahi duguna, baina ez dugu hori jasoten. Orduan ez etorri gaur hori esaten. Ez da literazia, kabreotin nabil, barra itzen duztu bazuten aurpegira. Zendide honek orduetako lana. Hau egitea, orduetako lana. Orduan, hau ez duzuela auki, hau auki duzu hasieratik. Txosten honetan jasotzen da, zer sartu da zen hasieran eta zer sartu daitekeen behar dago eta zergaitik. Hemen azalduta dago baitxe ere, zergaitik esan hasieratik jasotzen, zergaitik bai, zergaitik merezi duen itxarrotea, zergaitik dagoen diru laguntza bat lotuta, zergaitik itxarron behar duen diru laguntzari, hemen daukazue, dana. Eta hau, ezin dizuet esan un fetxa, baina biharko esan gotzuet, ze batetan bialdu notzuen galoek korreo elektronikos. Hori, por descontado. Eta hori esateko dugat. Eta gero, elkarrekin aurrera landu gehikezalasun proposamenak zalantza barik. Landuko duguz. Arrazoia daukazu, aterpea denontzako behar dugula, erabat ados. Baina egia da, zuk esaten duzu moduan, Plaza Barripeko proiektu hori pendiente daukagula, nik uste dut, ez hori da beste bat, aurreko antolaketan genukon hori edo lurraldean erabakitzeko, aurrekontuak ez ziren egon landuta. Atzeratu egin dugu. Nik landuta eraman dituen. Atzeratu dugu. Abenduan erabakiko dugu ze aurrekontu eta ze enpresarekin egin. Kasualmente, Plaza Barripeko horretan, zauke esan duzu moduan, Luis, hor aurkeztu ziren proiektuetan, gehienetan, agertzen zen proposamena eta oso aproposa, nik uste dut, zen kulturaretotik aterpea iaia errepidera zabaltzea. Hau da, Plaza Barripearen aterpea bikoiztu edo, inkluso egin ari izango da, hirukoiztu. Orduan, nik uste dut hor aterpe eder bat eukiko dugula.
Orduan, moduei buruz erantzun dutzut, nik esango neuskizu, baina hau bai da EH Bildu eta EAJaren arteko ezberdintasuna. Inbertsioak ez dira obrak, udala ez dago obrak egiteko. Eta obra nahiko uste dut daukal herri honek, Alde Zarragaz, Arretxinan be obra dago, Zabala plaza obra dator, ez duketzetan beste obrarik behar dugunik. Orduan, 6. kapitulan dirurik ez badago, ez da bezan inbertsiorik ez danik egingo. Akaso, guk inbertsioak beste modu batean interpretatzen dugu, hezkuntzan inbertitzen dugu, esate baterako, edo beste proiektu batzutan. Horiek dira benetako inbertsioak, pertsonengan egiten direnak ere inbertsioak dira. Eguneko arreta zerbitzua bermatzea hori inbertsioa da. Ez da obra bat, eta ez da 6. kapituluan jasoko, baina jasoko da 2. kapituluan. Kiroldegiko lizitazioa aldatzea, bermatu ahal izateko, piztinaren temperatura behingoz 28 gradutan dagoela, hori inbertsioa da. Ze areagotuko dugu herritarrek piztina gehiago erabiltzea, edo gimnasia gehiago erabiltzea. Eta areagotuko dugu herritarren osasuna. Eta herritarra osasuntzu badagoz, hori da benetako inbertsioa. Baina hau bai da, alde baten edo beste baten ikuspegia. Orduan, derrigorra da 6. kapitulua bermatzea? Ba ez, nahiko genuke, nahi ditugun gauza guztietarako dirua edukitzea. Baina nik diru aurreko ganeu, Vicenta Mogel plaza estali baino lehenago, baserritara hornidura bermatuko neuke. Edo eguneko zentro ganorazko bat sortuko neuke. Edo liburutegia guztiaren aurretik, liburutegia eta artxiboa espazio bakar batean bermatuko neuke. Orduan, inbertsioak ere buruarekin egin behar dira. Buruarekin, eta gauzak ondo aztertuta eta benetako premiak eta inbertsioak edo diruak nun gastatzen dugun, eta hori bai da udalari tokatzen jakon lana. Eta, besterik ez daukate esateko. Bai. Bukatu duzu? Bai. Bai. Bota bat. Bastakit zure azarreztatu lortzen, nik pertsonalki hitz egiten dute, momentotan. Enean espero hau, inondik inora, handereño baten bronki moten da honek, ez? Eta hitzi bukatzen milion bai, nik itxilik egona, eta bere dire zinagotxek hitzein adare, benea, baina, bueno, aporroan, balio hona zelako loraldean eta antolaketan hitz egiten dute, kasu hortan bakarrik. Bueno, nik esan dut aztebete, euki dugula, beti eta horreko urte mehaietan gohan bebai, onartzen dana, 7.000, berrota 7.000, 0,7, besterik ez. Osea, hori, ekintza planak, klaro, bai. Eta, ekintza planak datorrena jumenke puntuz puntu ikusten, noski datozen gauza. Ikusi genke, dana, bana, eta baina buruz daki. Osea, jumenke, en este momentu usteot, plenoak dira apurat aurkezteko eta bozkatzeko, eta ez anketa bat egiteko, baina jumenke, puntuz puntu, orkestu duzuen ekintza planean, bai, noski datozen gauzak. Noski ze lanketa izan aurreko leraldetik. Jumenke oso puntuz puntu. Orduan, hori ez da novedari, inok ez dago esan, hori ondo dago esenik, dana daukuz mili idea, pasetan da, daukenen diru, udalerri daren moduen finitu edera, eta, bueno, esan dozu, ez da kilo baten baina bizkorra, austuetara gure erotie. Ja, baina austuetara gure erotie, eta horra adibidez, dana dakigu erine puntu edortzeko, partidie, konsignatu behar dala. Eta zuk esan dozu, partidie konsignatu behar da, bai? Orduen, partida hori ez da konsignatu da, bazuek erakizen duela ez konsignatu, erakizen horren puntuen jazkin duzen lortuko. Eta horre kontu hori, eta plazako ingururako enurteko adibidez, uste dut hori gori da. Plazako ingururako enurteko, horre kontu hori dator aurreko legaldetik. Orduan, noski da garrantzitzu egutzako bai gure erutire. Bai itxurretot hori, zelan, urbatzueko lan duzan proiektu hori gauzatzeko eta lortu gendun aurre erutiko bai itxagarriko da eta martinez emango da. Noski, bai, gaur faseka dator, udalerri bakoitzak, eze fase etoketako noneko lordentzia, bigarren fase guzti horiek, dana dan dute dator. Noski da garrantzitsuen, beste hori gara badau, lehendik badau, badator ja, eta noski hauztu behinke gure
data garrantzitsu dagoen estazio bat baino, hori badakigu bai. Eta hori, lantzen da, baina, proposamena botatzearen, proposamen batzutan badukuz mili idea eta ez dago dirurik lanetarako, baina proposamen batzuk botatearen, proposamen batzuk bota dagoz, ez dagoelako preset eta lasai datu nahikerako, hemendik martxora, edo urtean zehar 2008an, bai? Argi eta garbi. Baina, bakarri gauz, jaso dagoen dokumentuek, eta ez da, beste udalerri batzuta joan, eta jaso dagoen dokumentuek aurron hartzera ekartzen darena, aztebete egon. Punto, aztebete, emozko aztiz, ez da kejetan, denbora gitzidanik, ez da kejetan. Hau begiratzen dago, eta ez dago problemaik, eta ez esan edun. Ez dago ez da eskatzen pleno atzeratzien. Inotik inora, eta beti izan dut, eta horreko bezanean, nik ez dut atzeratuko plenoari, inotik inora. Bakarrik da, zu, aztebete eukiguna, eta jonda atzeratzen, logiku da moduen, zuepere osa sartu urte, tipa, beste nobela deitik, atzo, nobela txikitsu bat, logiko da, bizirik dauen gauza bat da, eta 2006 bizirik dau, zereinak erakinetatik datorren dirua inkorporeten da, eta hori bizirik jarraitzen dau. Eta horre kontu ez da, 7 milioi, bezik eta bukatu leken, askoz gehiago izango da. Orduan, ez da hori da, bakarrik da burtsu bat, ez dokumentu enik eskatzoten egin partidez partida konparetako 2008 eta hori nik eskatzen dut, ekonomia ikuspuntutik, dokumentu hori eukio aztenek ez egizarez. Hora arrazoi, hori ez dut arrazoi. Ez da bukatu iratze. Osea, da bakarrik hori, ez da esaten, eta azteretien nik dudot begiratzeko, osea, egun baten begiratu neken nik, nire interesa bentzik, eta orkesten landa onartzago izen dokumentu, hoxe da, esakuteaten, hori da dokumentu, osea, hoxe da esaten, azterete, ja, ez da beka, bale, ez da, hori zan, inok ez da bezkantzera nik, bale, da kurtsu bat, hori, bestek ez ebez. Gero, azkenean komentatu dozune, etorkezari batzortara dokumentu irakurri bari. Etxime jaso dugun, landintziana, dano, nik ekintza plana irakurri neoan, jasote bani, 2000-etik, izinek inmelu bat, ez dutela irakurri, ez da izan inmelu batzara aldaketiana, izinek, ez dut izango ez, batzara aldaketara gauza puntutxu bat, dokumentazio irakurtzen da. Eta gero guri guztetan jako, eta beti izan dugun lez, nik utemana antolaketara, nik utemana lorraldera, nik nire iritzi ez da nahi bakarretago, nire kontrasta hau, beste zinegotzeekin batu, eta gero erabaki, bozera mani eginean, erabaki edo danon sartuta, ez da izango zen, Luis, punto, ez. Hori, azeratik esanean, ez da izango sekulo. Hori da, orduen, apurroan, dokumentazio batzutan horretia jasoten dugu, irakurtzen dut, nik bentzat irakurtzen dut, nik ez esan ez dutenik irakurtzen dut, eta gero, entzuten dugu, eta gero gure hartin komenteten dugu. Eta sozioa da, esaten dugu, eta zartu dugu zeba idatzi sekudaletxien, eta informazio ezke, edo beste sozioa. Orduen, ez dakinik zautuzte, probat holan ipinidea zenik, nire ustez, esaten ez dozu irakurtzen, ez dakiz dozu proposatzen, ekintza plana, partekatu zen duena egitik, eta gehitzen fundana, eta aldatzen fundana, eta guzti hori, puntuz mundelke, gauza non diratu zen ikusten. Eta esaten bai, non diratu zen, erozer, gerriko gobernua alde zarrana, aurreko legean dizen, ez nik, baizik eta sortu gendun talde batek. Aurreko legean dizen, lortu gendun, inok ezaban espero, gine sostiren €350.000 lortzea. Inok ezaban espero, Inetik inora, euskara izan bakari, oinatik eta makien zen haine. Horri esker, gau ezen modun, obrak ditzen, eta eskerrak horri. Horri, lantalde bat sortu zalako. Punto ez, Luis, edo JPNV bakari. Baizik eta lantalde bate. Eta rebisatzako da, eta punto, eta jazta. Hozan ikuspuntu hortatik. Orduan, horrek irurek, apurrak ikusitzekin plana, esan behar duen, eskenen, ez dion hartzen gukingo gozen proposamena. Eta zeigarren partidi izaten dozu. Ezke, zementue beti aurreko bezan zen dut. Beti zementu eta hori. Ezke ez argi eta garbi izan dut eta errepikatzen dut ez badarri gelditzen. Lagungoia sortu zen horreko legala dizen. Sortu zen zera itxik. Lekeitxo zeria ditzen, kaldetuna lekeitxo nagoa zitzen zen, eta ez hasi ginen, gero egala bat, eta besteak hartu da.
talde hasi zen eratzen, horreko legalizien. Eta zer ondo, jarraitzen gabe oso ondo izan duzu modu, zer oso garrixean. Bueno, gauza datozenetik, evoluzioa da, eta beste partida, izan berdintasun plana, izan energia plana, izan harrera plana, eta horrek esker, plangintza bat dau, eta hor partida batzut dauz, aurrekontu dauzenak. Eta guzti horren alde gauz. Bale? Bai ikusten dugu, batak, bai provokatatu ikera. Noski baietz, kentzen dugu, da, baki ubi udalangi, biolete horiek, baina, bueno, total, hartuko remanentetik agontuz kostizia martzungo zignetik eta kontratu betxi. Bai, claro, que dana balizo da, noski balizo da dana. Ibarrak izan dut aportxo bat da, eta zautena da, eta aurrekoen, nik esan eban, eta nik ezin egotzi esan da, hauz izaten nahi ez, hauz ikusten dut, da, aportxo bat. Bueno, konto zirkiu jure, on aurrekonte goruz daie, bai, eta odol kutxak, gero izan motozku. Baina, beti be, jakin desean azten dugu zen partido horiek, gero be, ez dizera egon, Espainiak aurrekontu berutz, no zono baldin badoi, zuk esan duzu krisigarriak ikusten dira. Eta orduen, berutz baldin badoi, jakitzeko nondik endu gion, zelan deuke zen zelan, eta zer apurtxu bat, eta egun, zekarren partid ez daukiko, bakakik zerbitzuek, udabetzik, mantendu dira bena, zerbitzuek konto, bai? Orduan, manteneko goz hori, eta egun, ezin da ez dauke daukiko, remanente itez. Ikusiko da, ez, horren ez dira. Baina, ez da hori, inbertzien ikuspuntutik, inbertzien ikuspuntutik dana ikusitxe apur bat, claro que bai, guzti horiek bete bizela, claro que bai, ez diretza proiektue, ja, guzartu ginen bidea jota, lehendik, osea, eta horren jarraitzu dago. Osea, dizela gauza honak, inbertzien moan ikusten di, listo, edo kompro, ados. Baina, ez dakit aportxo bat da, dana balizo dago, baina, goizan apur bat, eta bai, errespete eta apurtxu bat estruktura hori. Apurtxu bat, lanketa hori, nola bai. Eta nik gogoratzea hor, aurreko legaldi zen, junitzela zebildure, dana, aurrekontua, danak zulukin beteta. Goizan beteta zuluk. Eta ez genuen. Bete ezer, azken baten betinzin, beteko moduen. Ez dakit, da reflexio bat apurtxu bat, hortik datorrena, ez da kontra inondik inora, esan do, egita garbi, dano izanien, gure reflexioa eta danok, eta, baietza abstentzio horre beliga, gauza izen moduz, egiz izatearen. Eta horko gentzen, partido horiek, claro, ez horren kontra ez da, eta esan dut, ez dut, esan hori. Ez da horra reflexioa zartzarren. Ez dela negoten dago, baietza da, eguneko dana baietza, eta reflexioa ez da dela balizo. Horko izan, apurtxu bat, abstentzio ikuspuntu hortatik, erreflexio hori, apurtxu bat, indarra moteko, baina ez da zera junkoa kontra, osea, ez da hori hortik. Eta irakurtzen dugu, batzen gara, gobernu mezauz, ez dago erantzukizun bat, baina eta proposatzen dugu, eta esaten dugu gauzak, eta gauz asko ezazan bidarri, zer egozu, ekintza plan hortatik, jomoenke, puntuz puntu, eta ikusi nondik datozen gauzak. Bai? Eta bakik igual esan zure guztetan zure hori entzuti ez dut ikusten arpezekor, baina nostik datozen, nioz esan dut, eta barra iztezu ere bai niri, barre batzuk nit ikusitxua sorti, ez agoten dina horreko legaldik dator, nasek eta horre gauza. Baina beti ikuspuntutik ikusi gionera, bardindan nondik datorre, bardindan. Izantzako naga, ados ga, aurrera, ondo, hau errepikatzen da, ona da. Hau egingo dugu, ona da. Eta gero dana dugu gine idea, guk neixago bankarra prakeizie, zu izaten dozuen, azkenin, gehiengo zeu daukizuen, 15 euro gaitxik beste hau egizaitza. Ez da, listo, horra jongo da, ikusten dugu zeinik. Arri eta arri. Baina, bai, gauza batzuk, proposatu dut zenak, bota bendun eta beharri eta garri egin eban, 2026an estartzeko dizela. Bai, orduen. Nik uste hor, nahiko sintonian doiela dana, niratezan, Bilduaz EAJak dauken ikuspuntue legalize junde horra, bai gauza batzuk protestago eta bai ikusi dizela eta bai ikusten dara, hobeto goi ezela nire ustez, eta danon ustez, batzordetan eta krisia goi ezela hobeto lan, eta nik positibo ikusten dago. Niratezan, eta uste gure sensazio horien, da gabe neko positibo horra aspektu. Orduen, horrela itxik bukara
batu aurreko nik esan dutena, espero dugune, baitzekite, azken batean bat, darrak ongo ados, gure importantzia zuetakutik, uste, ados amoa zera. Inoen parazoari, digo berba, gure, oinizteko momentu, egitxeko gure taldien berba, baina, daro ados, hori gure da lehentasune, gure barik, ez da pertsonak, ezin da bizi, listo, eta ez da, zakago, ez da besterik. Orduan, claro, que bai, eta eukiko debatik, eta ezken idea daz, eta eukiko gauza. Eta ez bakarrik hori, eta beste nago bat entzunetena, erago bai bat entzunetena. A ver, eskietza prozesu hori ez. Garbintasunen teknikan izan dutego, horreko legal ditxik. Bai, ez gauzak aurrera, esan bidot esan, eta ondo orduen, ez daukio, zer esan biharri, hor aspektuz ikustuko gauza bai, ez era kontinuidadea, da, Luis, nire eserreaz da jonurtik. Nire azarratu ze badakit hein handi batean bat etorten garela ekimenekin, hori badakit. Da gehiago, astebeteko epea, bai, astebeteko epea, baina ikusi dozu diru zaintzan zelan ibili diren, oza, ez dala izan geure hori, eta gero bigarren urtea da, lehenengoz, ia 20 urtetan, iaz izan zen lehenengoz urtarrilean aurrekontua indarrean sartu da sana, udal honetan. Lehenengoz, iaz, sartu zen urteko aurrekontua indarrean urtarrilean, eta aurten berriro lortu dugu, urtarrilean sartzen indarrean. Horrek zer dakar, horrela ibiltzea, ez? Urrian, ni abuztuan hasi nintzen honekin, da presupuesto jaso, eta bar. Nire azerrean izan dator hortik, ez? Kontuan eukita, urriaren 15ean eukiren dula udalkutzaren ekarpena zein izango zen, orduan urriaren 15 arte ezin dugu aurrekontuak lantzen hasi, naiz eta gu hasita gengo zen, eta gero aurrekontuen araudia be, azaroaren 13an. Orain dela 15 egun. Ni hortik noa apur bat, helburua euki bat gendule urtarrilean onartzea, eta guaz egin dugule ahal izan dugun dana eta gehiago heltzeko. Astebete euki dozuela, bai, arrazoia gitxi behi izan likela, zuk esan zugal nahiko dauket. Bueno, seguruenik azkenengo astean lan handia ingo zen duela, begitxu, aztertu eta bar. Ez da hori ez dut ukatzen, hori holan da. Baina egia da, lortu dugula edo lortzea zan helburua urtarrilean aurrekontuak indarrean egote, eta ez aurrekontu luzapenekin, eta estu eta larri urtarrilari aurre egiten, ez? Urtarrila eta utzailari. Hoxe zalako helburua. Gainerakoan, zeuk esan dako egindako ekarpenetan, esan dute modun, berba egiteko urte osoa dekogu, gu badakizu prest gagozela, eta nik ez dut momentu batean be, zalantzan jarri, esatozenik bat ekintza planarekin, esan dozuen moduan, abstentzioa dator, epe gitxi euki dozuelako, eta gero inbertsioetan ez dozuelako ikusten, nahiko, nik uste oso ondo esplikau dozuela arrazoie, eta listo, nik horregi erantzun emon izan nahi dutzut. Egia da, azterreak izan dator, esan dozulako, asti gitxi. Bueno, nik badakit Excela bera ez dozuela jaso azkenengo momentura arte, egon bat dira aldaketak ez dire izen azken momentuko inkorporazioen gaitik, ez bada partida batzutan akatzak ikusi dira partida non sartu da, orduan akatzak identifikatu ala joan gara zuzentzen, gaur goizean beste zuzenketa txiki bat egon da, lehen esan duten moduan, diru laguntza bat ez darako egon sartuta, horre gauzak beti egongo dira, baina ez dira izen aldaketa, zan nahi dut, sustantzial, hori nahi neban argi itxi. Eta, apur bat ez daigune plenoa lusatu, ez baiatzu inporta puntu hau boskatuko dugu, bai? Beste zer eskola, bai? Oar txikitxo bat, bai? Txikostezu? Oar txikitxo bat, bai? Gure legan izen beste gaitu ginen, EPEak bizkortzen, eta digo, albaztakite, hori jakingo daui iratxe errementeri idazkarie, urtarria sartu behar du mate edo ez, baina zeretu ginen urtarria sartzea. Hemen berai, argi eta garbi izan behar da, gerakina bukatu zan, edo bukatu zan, udaladokin gerakina, eta horrela entzitue bai. Nagarrantzitsua aldarik eta bizkorren sartzi. Legin dino sartu dira urtarria batetik, ados.
Eta baina bai gerakinik izateko lako, a ver, gauza izango izateko gerakinik, eta hor duen, hobeto da... Iaz bebai bargin egin gendun, eta gerakine bagen eukon. Nire helburu pertsonal bat izan da, goretirekin hartu neban zera bat, izen zan, lortuko nebala, iaz lortu neban, eta goretiri behar komentau notzen, nire saiatuko nintzala, geratzen jatesan bi ekitaldietakoa be, sasoiz betetzea. Bezalka, bitxu, arrazoia daukezu, gerakin barik bitxu, ondo torten jakula, eunartuta dute, baina ez da izan, benetan, hoxe arrazoia. Hoxe. Aldeko boskak, aurrekontuaren aldeko boskak, abstentzioak eta kontrakoak, Bale. Laugarren punturengo dugu salto, lanpostuen zerrendako aldaketa. Lanpostuen errepetean aldaketa batzuk proposatu nahi duguz. Aldaketa honek orain proposatzearen arrazoia da reposizio tasa edo birjarpen tasa daukagula. Birjarpen tasa zer da? Birjarpen tasa da jubilazio bateko honean udalak momentu honetan estatuak agintzen duzku birjarpen tasa daukagula. Zer da hori da? Segun eta zen da jubilazioak egun, jubilazioak eukiala, zu duguzu komodina, lanpostua sortzeko. Orduan, hori baliatu alizeteko eta ez galtzeko momentu honetan daukaguna, 2026an sartu goina galduko geunke, aprobetxan nahi dugu, eta lanpostu zerrendan proposatzen dugu 3 lanpostu berri sartzea. Bata berez legez aginduta daukaguna, birjarpen tasarik gabe be sortu alduguna da udaltzainburu lanpostua. Hau da, 5 agenteko talde batean derrigor bat egon behar da udaltzainburu, eta hori legeak agintzen da, orduan udaltzainburu lanpostuarena, momentu honetan bi daukaguz, bi egonkortuta, funtzionario direnak, eta otsailean datoz beste bi, eta orduan edukiko dugu plantilla egonkortute, orduan adostu dugu agentetako bategaz udaltzainburu funtzioak bitartean betetzeko, eta behin lau horrek epe bat egiten da benean hemen lanean, barne prozesu bitartez beteko gonke lanpostua. Bigarren lanpostua da liburutegi laguntzailearena. Liburutegi laguntzailearen lanpostua sortu barik egon da, nahiz eta eduki dugun, eta orduan aprobetxatu nahi dugu birjarpen tasa hau lanpostu hori sortzeko, eta hirugarrena da urteetan aurreko agintaldian aurreko agintaldian nahi izan gendun sortu, eta azkenean esan sortu, eta Txemaren jubilazioa eta gero eta Ainhoa kontratatu gendun, baina nahiko argia da arkitekto bat behar dauela udalak jornada osoan. Da gauza bat, zira batean, inkluso zalantzan jarri zana, baina denborarekin egiaztatu da premiazkoa dela arkitekto bat jornada osoan. Orduan, une honetan daukagun kontratua, zerbitzu kontratua Ainhoarekin 2027ko martxoan amaituko da. Orduan, oin egiten da proposamena errepetean sartu, eta bere kontratu hori amaitu aurretik, OPA egin eta pertsona bat kontratatu udal arkitekto izango litzatekena funtzionaria. Hori da gure proposamena errepetean sartzeko. Zer daukazuen esateko, boskatu egingo dugu? Zuk esan dozu moduen, aproximatea, txikitzu bat, galba. Eta zalantzan, igual, loraldea joterik ipidea, arkitektuan egunerokotasun hori aportxuan, baina azken baten, ez da erretza, oposizioen egotik eta zuek egunerokotasunen orzago ez ezuk ikuste ozuen, eta azkenien, alde guztizietatik eta udaleko teknikarizek eta danak esan da, ikusten zala egunerokotasun hori, egunero bioarazten entibarizekura, eta ulertu da, zabalpen horregaz, eta azken baten hortan ados egonka, eta horre, ez dugu ezer horrek izaz komentau, adostasun baten barruak kumazerako bai. Listo? Ulertzen dut, aldeko boskak, ez? Bai. Aldezarreko obraren barri.
ez dago lan momentuz ez daukagu aurreikuspen ekonomikoa eta horrari da bai obra zuzendaritza eta enpresa bizitatzaile eta horrari diren negoziazioetan. Esateko daukaguna da, ja, zeharkalea, horregon adokinatuta dauela, gabonetarako oso-osorik adokinatuta egotea espero da. Eder tabernaraino adokinauta egotea espero da gabonetarako, beragaz begon ginen, tabernako jabeagaz egon ginen, berari eta beste puntako oso zuzen toko jakie gune hori batetik eta bestetik denbora luzien dukiko da belako obra. Baina, bintzat gabonetan, zona hori geratuko da egin da. Erdiko kalean oso ondo doa, bi gune da, ez dago harririk eta. Orain osteko, zati baten egingo da ja espaloia eta beste zatia hasiko direz, eta Buenkalea momentu honetan gelditute dago. Buenkalean hor, justo kruzean, Zeharkalea eta Buenkaleako kruzean, Arrixeto pau dabe. Baina Arrixeto pau dabena, lehenko moduko gogorra edo gogorraue, dauken pega da, lehen eraikinek, lehenko Arrixen eraikinek ez eguzan gainien apoiaute. Orduan bai, Arrixa apurtzean, esan problemarik. Baina hoi, kondizu, udaletze zarra apoiaute daue Arrixen. Orduan Arrixa apurtzien, dardarak eta eraikina apur bat arriskuen dago. Orduan, sistema barri bat edo erabiliko dabe, honetan paraute dau zona horretan, egingo dabe Arrixe zatitu, ez dakize sistema gaz, baina ez da, ura edo areiaz edo ez dakize sistema zatitu, zulatu eta gero krakatu, apurtzeko. Astebeteko lana edo izango litzateko, entxe da bize, makinaria berezi bat behar da, eta horretetan da biz, kalte edo eragozpena izango da, hautze eta asko altzauko dalako, astebetien, baina espero da, Arrixe apurtu erezetie, astebetien. Buenkaleak gero aurrerago agertu leike, beste tramotxoren baten beste harriren bat, baina, erdikon eta okeran ez da aurre ikusten behintzet, eta martxa momentu honetan, martxa honean. Justo eta aurreko plenoan azaldu nebala ez dakit bada espada, Espainiako gobernuak onartu dau diru laguntza lerro honetan luzapenak onartu egin dauz. Ez da guk eskatu dugu, ez dugu mondin eskatu, baina hori de facto lusatu egin dau epea. Orduan, eskatu dugu lusapena. Ez dakit, galderarik edo daukezuen honen ingurun? Ez, egin komentagozune lurralde batzak izan zen aurreko plenoen guztoko eskatza hori zela komentauzen du, baina hori de facto ekin iradelez, informau zentu aurrekoen esan maietzera arte, luzatzen zara bilore de espanaren txartu, ez da? Bai, maiatzan azkenera arte eta gero beste hilabete zuriketarako. Ekaina zuriketarako eta obra ejekuzioa maiatzaren amaieran arte. Eta, baina, edo zelan eskatu behar dugu luzapenaz, gure proiektuak dino maiatzen amaituko dela. Proiektu modifikazioei aurkeztuko da, orain aldaketakin eta jakinaraziko jaki maiatzera arte erabiliko dela epea. Principios, bai? Hoxe. Bale, zeigarren puntu hartutako erabakien barri, hor jasoten dozu etxostenean, ez dakit hor zalantzaren bat daukezuen. Ez. Eta zazpigarren bai, egoera ekonomikoaren barri, hor txostenak jaso dozuez, zein egoeratan bete dugun aurrekontua eta zenbat geratzen da nondino betetzeko. Hor batez, ez, zau galderarik. Eta gero bi adierazpen daukaguz adostuta, azaroaren horreta bosta batetik pasaute dauela, baina gaur 27 zen da apropos ikusten gendu nona da elkartea, eta gero datorren astean ospatuko dan Euskararen nazioarteko eguna. Irakurriko duguz, edo zer inozue, nahi dozuena. Bai? Garrantzitzu dizela bai bat azinteztia dira. Ala, ekin. Venga, azaroaren 25, pasaute da, arain egun izen zen, indarkeria matxisten aurkako nazioarteko egunea. Azaroaren 25, kontrako indarkeria mota guztien aurkako dela adierazteko eguna da. Bizitza azke, seguru eta burujabeak eraikitzearen alde gaudela adieraztekoa. Indarkeria matxista lemaiako arazoa da gure gizartean.
bi emakumetik batek indarkeria matxista jasan du bere bizitzan zehar. Indarkeria matxistak beldurrezko eta lotsasko ingurunea sortzen du, eta indarkeria jasaten dutenek bakartzeko eta isierazteko joera dute. Egoera horiek areagotu egiten dira isolatuago egon daitezkeen emakumeen kasuan. Hau da, sarerik ez izateagatik eta komunitatean sustraituta ez egoteagatik. Horregatik, guztion ardura da aurre egitea eta esparru ezberdinetatik aritzea. Gobernantza feminista oinarri. Gizarte eredu aldatu behar dugu indarkeria matxistaren adierazpen guztiak ikusarazteko. Kausak aztertzeko eta horiek prebenitzeko. Eta ezabatzeko ekintza zehatz eta eraginkorrak abian jartzeko. Baina erasoak salatzeaz gain mundu justuagoa, bizigarriagoa eta askea eraikitzeko lanean jarraitu behar dugu. Eta horretan mugimendu feminista dugu eredu. Komunitate feministak hurbiltasunetik eta sororitatetik indarkeria jasaten ari diren emakumeak babesten ditu. Eta horrez gain biktimen erreparazioan laguntzen du. Eragindako kaltea aitortu eta indarkeria matxista salatuz. Oso argi dugu indarkeria matxistari aurre egiteko ezinbestekoa dela berdintasun politikei beharrezko giza baliabide eta baliabide tekniko-ekonomikoak ematea. Eta ildo horretan ikuspegi feministarekin lan egin behar dugula egunero eta eremu guztietan. Udalok erantzukizun zuzena dugu indarkeria matxista ikusarazteko. Eta berau jasan dutenak hartu, integratu eta babestuko duen bizitza komunitarioa bultzatzeko. Era berean, indarkeria matxista jasan dutenentzako komunitate erreparatzaileak sustatzeko erantzukizuna ere badugu. Horregatik Markina Xemengo Udalak honako konpromiso hauek hartzen ditu. 2026ko aurrekontuen prestakuntzan berdintasun arloaren aurrekontuetan igoerak aplikatzeko konpromisoa. Kanpotik etorritako pertsonentzako harrera eta integrazio programak garatzea, tokiko komunitatearekin lotzea ahalbidetzeko emakumeengan arreta jarriz. 3. Hezkuntza, kultura eta aisialdi inguruneetan laguntza sareak sustatzea indarkeria matxistaren aurkako borrokaren esparruan elkarri laguntzeko. Sexuen arteko harreman osasungarri eta bidezko kodeak sortzeko. Dibertsitate osoan, kode matxistak eta misoginoak hausteko. 4. Sensibilizazio eta kontzientziazio kanpainak garatzea. Indarkeria matxista legitimatzen duten diskurtsoak eta jarrerak desaktibatzeko. 5. Indarkeria matxistaren aurkako protokoloen berrikuspena egitea ikuspegi feminista eta parte hartzailetik. 6. Emakume elkarte zein kolektibo feministek parte hartzeko edozein eremu motari laguntza ematea, indarkeria matxisten aurrean alduntzerako eta ekintza feminista kolektiborako funtsezko espazioak baitira. 7. Mugimendu feministarekin eta emakumeen mugimenduarekin lankidetza bermatzea eta azkena, izan zen, mugimendu feministak deitutako mobilizazioekin bat egitea. Hau izango zen. Oin euskera nazioarteko unikoa. Dator guaztenien da euskeraren nazioarteko egune eta adierazpen instituzionala. Eudelek eta UEMak onartutakoe, bateratutakoe. Euskara zugan, nigan, gugan. Euskarak bide luzea egin du. Luzeena agian Europa zaharrean. Eta hala ere, bere bidea ez da amaitu, bizirik dirau. Zein da sekretua? Zein indar ilusio izan da gure hizkuntza gaur arte ekarri duena? Milaka urte, milaka pertsona, milaka amets eta alegin. Norbanakoen indar isileak, belaunaldiz belaunaldi, gure hizkuntza zaharrak azte bihurtu du. Debekuen aurrean eutsi genuen, isilaraztearen aurrean hitza berreskuratu genuen. Euskara, gure zaharren hizkuntza izatetik, gazteen hizkuntza izatera pasada. Argizpi berri hauekin marraztuko dugu etorkizuna. Euskararentzat aukera berriak zabali daude. Hasi eta berritu dadin lanean ari gara. Bizigaren mundu nahasi eta aldakor honek ordea zaindu egiten du komunitatearen indarra eta zentzua. Hiztun komunitatea ez da berez mantentzen. Zaindu, elikatu eta piztu egin behar da. Horregatik, unea da. Euskararen erabilerarako eta transmisiorako bide berria jorratzeko unea. Aisialditik lan munduraino eta norbanakotik erakundeetaraino euskaraz hitz egiteko gune erosoak sortzeko unea.
Belaunaldi berrien artean euskararen transmisioa indartzeko unea. Euskararen ezagutza zabaltzeko unea. Erabilera sustatzen duten ingurune bizia zaindu eta berriak irabazteko unea. Indarrak bildu eta urrats berriak eta ausartak egiteko unea. Asko dugu egiteko, badugu zer hobetu, eta prest gaude. Euskaraz dakiten eta oraindik ez dakitenekin batera, elkarrekin egiteko. Eskerri beroena urte luzez euskaraz bizi eta biziarazi dutenei. Zundan isilak ekarri gaitu honaino, eta etorkizunak oraindik ere zuen beharra du. Pozetik, atxikimendutik, ilusioz eta emozio positiboetatik abiatuta euskarari distira emateko, eta euskara guztion hizkuntza bihurtzeko. Euskara da, guztiontzat da. Euskara ezagutzen ez dutenentzat ere ate berri bat da. Batzen gaituen hizkuntza bat, elkar ulertzeko gonbidapena. Mundu berri bat irekitzen zaio euskarari, eta euskararekin edonori. Ate berria zabaldu eta lurzoru berriak landuko ditugu, denon artean. Hazi emankorragoak ditugu lur berria ereiteko. Atzeak erakuts dizagula aurrean nola dantzatu. Norberetik hasita egingo dugu bidea. Guztion baitan baitago euskararen jauzia. Zugan, nigan, gugan. Eta orain adierazpena onartzeko, 2025ko euskararen egunean gugandik abiatuta ondorengo konpromiso hauek hartzen ditu Markinez Hemengo udalak. Bat, udal politiketan euskara erdigunean jartzea. 2, hizkuntza politikan atzera urratsik ez egitea. Eta 3, euskarak behar duen jauzian udalari dagokiona egitea. Eta horretarako bitartekoak jartzea. Honek onartu gau batezko onarpena kasu honetan etorri da, eta bestea guztu eta egon da, orduan duxe. Bederatzigarren puntua, EH Bilduk mozio bat aurkezten dau, berdinek esan dugu. Israeldar estatuarekin harreman komertzial ekonomiko oro etetea. Da, arrazoi mozioa. Palestina herria, Israeldar estatuaren eskutik sufritzen ari den genozidioak ez du ezelako justifikaziorik. Azken asteetan agerian geratu den bezala, Markinez Hemen ez dago prest egoera hori normalizatzeko. Eta horregatik, Israel isolatu eta Palestina babesten jarraituko du. Testuinguru horretan, gure udalak Israelekin harremanak izateari onartezina deritzogu. Israel eta Hamasen arteko akordioa onartu bada ere, ez dago hori betetzeko ezelako bermerik. Gainera, argi izan behar dugu akordioa onartu izanak ez dakarrela genozidioaren amaiera. Goseteak, desplazamenduak, lurraldearen okupazioak, gaixotasunek, oinarrizko lehengailien eskaziek eta abarrek indarrean jarraitzen dute. Hori dela eta Palestinak inoiz baino gehiago mundu osoaren babesa jaso behar du. Batetik akordioa bete dadin eta bestetik genozidioa behingoz amaitu dadin. Israelekin ditugun harreman ekonomiko eta komertzialak etetea, Palestina babestu eta Israel isolatzeko bide eraginkorra direla demostratu izan da. Arrazoi horregatik, guk norabide horretan egin nahi dugu ekarpena. Markinez Hemengo udalbatzari honako erabaki hauek hartzeko eskatzen diogu. Bat, kontratuak esleitzeko prozedura guztietan, nazioarteko zuzenbidea betetzeari dagokionez, organo arduradunek nahita ez eskadezaten lizitatzaileek erantzukizupeko adierazpena sinatzea. Zehazki, adierazpen horretan lizitatzaileek honako hau adierazi behar dute. Ez dute Nazio Batuen erakundearen 183. Batzar orokorrak onartu eta aldarrikatutako giza eskubideen adierazpen unibertsalean ezarritakoa urratzen duen eragiketarik egiten. Ez eta horiek arautzen dituzten printzipio orokorrak urratzen dituztenik ere.
Hau da, giza eskubideak babesteko eta bermatzeko sistema unibertsala, giza eskubideak babesteko eta bermatzeko eskualde sistemak eta nazioarteko zuzenbide humanitarioa. Jarraibide hori nahita ez aplikatuko da udalean eta bere menpe dauden sektore publikokoak diren nortasun juridiko propiodun erakunde guztietan. Halaber, erabaki hori aplikatzen zaie Markina-Semengo udalaren baliabide publikoekin finantzatutako kontratuak esleitzen dituzten erakunde guztiei, euren finantzak eta ehuneko edozein dela ere. Udalerriko kontratazio guztiak berrikusiko dira. Israelgo estatuarekin egon daitekeen kontratu harremanen bat aurkituz gero, kontratua etetea aztertuko da eta ez dela luzatzen ziurtatuko. 3. Markina-Semengo udalak ez du parte hartuko Israelgo gobernuak eta genozidioa ahalbidetzen duten politikak babesten edo legitimizatzen dituen erakundeek parte hartzen duten ekitaldietan. Kirola, ekonomia, akademikoa, kulturala eta beste mota batekoa. Eta 4. Markina-Semengo udalak ez du diruz ez logistikoki lagunduko Israelgo partaideak dituen ekitaldirik antolatuko. Kirola, ekonomia, akademikoa, kulturala eta beste mota batekoa. Baldin eta partaide horiek ez badute publikoki Israelgo gobernua gaitzesten. Mozioa bozkatuko dugu edo ekarpenik daukazuen? Ez apurtxo bat horrek itzen, mozioa datorre bai, baina bere eson dino ez da euken kontratuen arabera egon daiteken. Ez da inazterketari egia da identifikatuta daukagu kontutxoren bat. Badaukagu, polizia materialetan, ekipamenduetan badago enpresa israelindar bat ekipamentu horren atzean. Mendik aurrera ekipamendua beste markoa erostea erabakia. Eta gero, hor da, licitazioa enpresa bat aurkezten bada, esan eginiko dago, edo ez daukela inolako eztabaida suposatzen dut hori ulertzen dut nik, ez daukela inolako beste erredazioa enpresa bat aurkezten da, baina bere sistema informatiko edo labait esateko ikuskaritza edo bateaki Israelaz lotuta dagoen enpresa bat. Hori bertamaike, adibidez, ez? Ez, horre lizitazioetan eskatzen dena da aitorpen bat. Giza eskubideen aitortza sinatu bat, ez da zeuren aparteko zeuren jarraipena nola egin be, ez da neupe oso argi, baina behintzat aitortza bat sinatuta aurkeztea enpresak, hori da epatzen dena. Hori irakusten da, entzun dugu, baina, klaro, gero, egiz erenke, aurkezten den enpresa batek, baiteko harreman bat bai eukitzie, orduen, hor, erabaki izango zen edo ez hartzi ez da. Jakin ezkero, horraino aiegetan gatza izango da. Enpresa bakoitzak ze subkontraktata zera dauken horra gu zeugagu ez biderik, ez eskumenik be, igual horraino be aiegetako, ez? Ja. Ez, aposte, bai esku da, baina bakarrik izan aportxoa oso zain ikusten dela, batez be hori ez komentatu dugu adibidea. Ez dugu onartuko, baina esatotxo bat ematek, baina gero izan leikela eta orduan jakinez gero berandu azeak ez dakit izanko izana, egoera batzuk, ez dakit ez dizenak igual erretzak kudeatzeko erozimaz. Ez, bai, eta gaur egungo kontratuetan ez dugu aurre ikusten, baina imaginatu kontraturen bat eukiko bagendu nien darrean, ez? Hori etetea be, lege aldetik, prozedura aldetik, gatza izan lehike. Gu txikitik hasi gara eta egia da, identifikatu dugu hori, badakigu bestu dal batzuetan paper hornitzaileak eta be identifikatu da bezala, israeldar enpresa batekoak eta gure kasuan gure hornikuntza asko daukagu plataforma de contratazionetik. Hor adibidez ja ezin gara sartu, ze plataforma de contratazion bakizu hori diputazionetik kudeatzen da, horretan esate bat ergoia horrek albo batera, hor gu ja ezin gara sartu.
Bueno, gure eskuetan dago. Galdera bat iretze. Egiten dago, prozedera guztietan, ezta? Lizitazio guztietan. Horrek esango du, kontratu txikietan edo sinatzen dizu dokumentu guztietan, hauxe sartu beharko dela eta dana eskatu beharko jake aitorpen bat, ezta? Hori sinatzea, aurrekontua gaz batera hori sinatzea. Baina dana, esango dut edozein gauza erosten dugunean. Bai. En principio es válido eso, porque este bada ahí se Ez dut esan ezetzik, esan dut baietz. Vale. Ez esan dut zete Mariliri beste gauza baten esan dut ezetze. Vale. Ez beste gauza baten esan dut ezetze, bai, prinsipio esan dut benetan. Vale. Bueno, aldeko gauza, orduan hau batez, fenomeno. Eta marrerren hori, zinegotzen galderak, ez dakitzo zer daukezuen. Ez, hor txikitzu bi, bat, egoeriaz eta lehenua asmatu bata, nik, personalaki, badori nik itxi zinegotzi danak, mek hau esen dano nire lana, niote ikini, jotako dauke okerie liberazio bat emeko berro eta marrean ez dugun eskatu, horrek asko erreztuko duzke, baina personalizako zan pertsona baten, apur bat dana, eta ez dugu okeratu, ez da erretza zuek egunerokotasun informazioa gaur gobernuek dauke informazioa berehala eta gero jasotzen dugu ezateko, eta bueno, irakurtzen dugu, oza, garrapaladan, beste batzuk, baina orduk sartzen dugu, hitz egiten dugu, mezuek, telefono deizek, WhatsAppak, baitzeskoekin bebai, noski, orduan, balorien apurbatik lan hori, ez hau ezara liberante, inor, EAJ-an, eta, bueno, aprobat mitu inago aprobat esan duzunak, eta aprobat nire reflexio horre, baina ulertu da, gero ja uste dut ja bideratu dugula. Eta gero bi papek izatu nik aportxo bat, baita izia dozen nire edo baino kezea, dano partetik uste dut zuk esango duzuna, tengo azkenengo pleno uste dut izango dara, besterik ez bada, ez da, iratxakate, orduan, akabo lepealdi edo egurte maila hona eukitzi, eta horre horretien, aukegule lana itxeko, argin esen egin aldea, no? Eta, bueno, dobazetako, eta lanik eta hobetu izan dizizela egun hauek. Bai, Luis, ez txarto ulertua, nik uste dut gero zeuke matizau dozula, Excela izan dela, ez dozu neuki. Bai. Nire azerri hortik etorri da, guk, uste dut, plangintza oso bat egon nahi izen dugu, horren gainean lan egiteko, horren ingurun ez dugu ezelako ekarpenik jaso, eta ez dugu ezer jaso, niretzako lan handia suposatu gala, zuk esatuzun balore hori, neuke minduta sentidenaz, neuke egin duguleko lan, baina, gero matizau duzu, Excelaren kontua izan dela, ez duzula jaso, sasoiz edo denbora gehiagoekin. Baina, gura aitortza, gu badakigu hemen zenbat ordu, hemen batzuk gai hor liberatuta beste batzuk ez, eta hemen zenbat ordu sartzen dien, ez dago zenbat zerik. Así que, nahiz eta gero kalean herritarrek beste ikuspegi bat daukien, politikagintzaz, baina, bada gogorra. Eta gabona, ez dakit, Luis, solerak eta urte bario, baina niri kosta ditzen jate, azarraren urtean zazpian esatea, baina, zeuk esan duzu eta oso ondo, zeuk bilarratu zen. Bostean, gabetuak bostean. Lau. Lauan, dano gonbidatuta. Ez dakit, aurten oso gauzabe edo ez dakit ba. Eta azkeneko plenoa izango ote da, ez dakit, galdera egin dozu, geratzen jaku kiroldegiko lizitazioa onartzea. Eta gaude, azkeneko matiz txikiekin, balorazio ekonomiko heldu jaku eta hori fintzen, gabiz. Ez dakit etorri leiken abenduan, edo gero oporrak ez dugu okupatutuko, eta igual urtarrilaren lehenengo astean, eta listo. Ama bostegunen gaitik ez da. Egitekotan ezoikoa egingo geunke, ezoikoa eta hori, online bitartez, apur bat hori, holako sosa. Venga, pleno luzea da, eta venga.